Kaixo guztioi, sarrera bideo honetan oso gainetik komentatu nahi dut zer den optika geometrikoa. Optika azkenean da fisikaren adar bat, optika mota ezberdina daude, optika fisikoa, optika geometrikoa. Eta optika geometrikoa honetan, bereizgarriena izango da argia izango dela, edatuko dela lerro zuzen batean, ez dugu ulertuko uin bat bezala, irudikatuko dugu lerro zuzenak bezala, izango ditu bere refrakzioak, bere islapenak, bai, eta horrelakoak aurreko gaietan ikusi dugun bezala, eta hau bezalako eskemak, ikusiko dugu, eskema hau zailegia da, ikusiko dugu asko zer errezagoak direla, baina hau da optika geometrikoa. Optika geometrikoan egongo da objektu bat, bai, objektutik igituko da argia, hemen ikusten duzuen bezala, hau da, dago beste hizkuntza batean hartuta, idatzita internetetik hartuta dagoelako, hau izango zen objektua, ikusten dugu nola ez du esan nahi objektutik ateratzen dela argia, baizik eta argia beste iturri batetik etorriko da eta objektura iritsiko da, baina bakarrik interesatzen zaigu objektutik aurrera gertatzen diren gauzak, horregatik bakarrik marrazten dira horiek. Argia egituko da objektutik, helduko da sistema optiko batera, eta sistema optiko horretan zerbait gertatuko da. Aurreko gaietan ikusi dugun bezala, refrakzioak, refrakzio indiziaren arabera eta, baina hau askoz ere ez errezagoa, baina simpleagoa bai, ez gara horietan sartuko. Ikusiko duzue, gauza asko onartuko ditugula gainetik. Hori da optika geometrikoaren garaipen nagusia. Simplifikazio askorekin lortzen direla emaitza nahiko potenteak. Eta hemen ikusten duzu zelan argia, bere ibilbidea kurbatu duela, hasiera batean honelakoa zeukan eta ondoren honelakoa, eta helduko da puntu bat zeinetan hasieratik irtendako argi izpi guztiak eta sistema optikotik pasatu direnak puntu batean berriz ere elkartuko dira. Ez da beti gertatuko, baina gure problemetan iaia beti gertatuko da. Eta argi izpi horiek guztiak leku batean batzen badira, esango dugu puntu horretan egongo dela gure irudia. Hau da, objektua eta irudia. Eta hau, sistema optikoa. Izate sistema optikoa guztia izango da, baina nire nahiz deitzen sistema optikoa bakarrik hemen agertzen denari. Hemen agertzen diren F eta F' izango dira distantzia fokalak, aurrera goitzen dugu aiei buruz, hau da bakarrik sarrera bideo bat, eta ikusten duzuenez, izpi guztiak puntu jakin batean berriz ere lotzen badira, lortzen dugu irudia. Izan daiteke ez egotea puntu hori zinetan guztiak berriz ere batzen diren, orduan irudia ez litzateke sortuko edo sortuko zen desenfokatuta. Ezingo genuke erabat objektuaren berdina den irudia berriz ere ikusi. Hemen agertzen diren sistema optikoak, guk landuko ditugunak gai honetan izango dira leiharrak. Eta bi leihar mota daude, konvergentea eta divergentea. Egongo da bideo bat zinetan leihar konvergentei buruz hitz egingo dugun, beste bideo bat zinetan leihar divergentei buruz hitz egiten dugun. Eta behin hau azalduta, eta igual ikusten duzu hau irudia zailegia, ikusten duzuenez, hemen agertzen dira lerro horiarekin hiru izpi berezi. Fijatzen bazarete, hau da hemen horizontala dena, hau da bestaldean horizontala dena, eta erdikoa izango da justo, leiharra eta ardatz optikoa ditzen zaio horizontalari. Leiharra eta ardatz optikoa mozten duen puntutik igitzen den izpia agertzen da. Zergaitik esaten dut hau, gure eriketetan ez ditugulako izpi guztiak margoztuko, bakarrik margoztuko dugu. Hau eta hau batzutan eta nahi izatekotan. Baina hauek biak izango dira gure irudia non sortzen den esango diguna. Izatez, irudi hau eta hau erabat berdinak dira gure helburuetarako. Fijatzen bazarete, objektua izango da gezitxo bat, sortuko den irudia beste gezitxo bat, eta saiatuko gara beti kolore gorriz margozten. Ez da berrezkoa, zuen paperetan egin dezakezu arkatzez edo boligrafoz arazorik gabe. Oso gomendagarria da erregela bat izateko lerro zuzenak egiteko. Ikusten duzuenez hemen dago, hemen margoztuta dagoen lehenengo izpi hori, pasatzen hasieran horizontala dena eta gero kurbatzen dena, fijatzen bazarete puntu honetatik pasatzen da, hitz egingo dugu horri buruz. Gero egongo da izpi urdin hau eta izpi urdin honek bete behar duena da igaro behar dela ardatz optikoa eta leiharra batzen diren puntutik, hau da jatorritik, eta ikusten duzuenez, justo hau izango da kurbatzen ez den izpi bakarra, zentrotik pasatzen denez, ez da kurbatzen, lerro zuzen bat izango da. Eta gero horia marraztu daiteke edo ez, baina ez dugu informazio gehigarririk emoten.
Beraz, etengabe egongo gara lantzen hau bezalako eskemekin. Eta eskema hauek badituzte arau batzuk, deitzen direla din arauak. Bueno, din arauak 3 arau nagusietan simplifikatu ditut, oso erraza dira eta neko intuitiboak. Lehenengoa, argia eskerretik eskuinera mugitzen dela. Ikusten duzuenez, hemen gesitxoa jarri ditugu, baina izatez ez da beharrezkoa gesitxoa jartzea beti, zergatik dakigulako eskerretik eskuinera mugitzen direla. Mugitzen dela gure argia, bale? Beraz, gesia margosten ez badugu hemen, jakin behar dugu, horrelako lerro zuzen batek esan nahi duena da, hemetik ona datorrela argia, beti eskerretik eskuinera. Bigarrena, hemen irudikotu duguna da sistema kartesiarra, bale? Fijatzen bazarete, hau eta hau, izango liratezke gure, gure ardatzak, hau izango zen ardatz horizontala, eta ardatz horizontala izango da, deitzen zaio ardatz optikoa, eta ardatz vertikalean jarriko dugu gure leiarra. Beraz, jatorria izango da leiarra eta ardatz optikoa ebakitzen duten puntua. Eta lehen komentatu dugunez, izpi bat hortik pasatzen bada, ez du inolako desbiderapenik, jarraituko du lerro zuzenean. Zertarako balio dugu jakita ardatz kartesiarra? Ba, bueno, leiarretik eskerrera dauden gauzak negatiboak izango dira, leiarretik eskuinera dauden gauzak positiboak. Ardatz optikotik gora dauden gauzak edo neurtuko ditugunak positiboak eta bera daudenak negatiboak. Beraz, gu neurtzen badugu leiarretik obiektura dagoen distantzia izango da negatiboa, baina neurtzen badugu leiarretik irudira dagoen distantzia izango da positiboa. Modu berdinean, obiektuaren altura izango da positiboa, gora doarako, eta irudiaren altuera izango da negatiboa, bera doarako. Beraz, horregatik esaten dugu sistema kartesiarra. Eta negatiboena eta positiboena argi izan behar duzu ez, bestela gero liatuko gara. Eta azkenik letrak. Etengabe erabiliko ditugu letrak, bai hemen agertzen direnak, F, S, F maiuskula, Y-koa, ba gauzak zer diren urrengo bideo izango da, azaltzea pausuz pauso zelan sortzen diren horrelakoak eta zer diren gauza bakoitza. Argi izan behar duguna da, hitz egiten dugunean obiektuari buruz, hau da, leiarretik obiektura dagoen distantzia S deitzen da. Nola obiektuari buruz hitz egiten dugun, S ez du inolako primarik izango. Aldiz, hitz egiten badugu irudia ea non dagoen kokatuta, hau da, leiarretik irudira dagoen distantzia deituko diogu S'. Modu berdinean, esan nahi badugu zein den obiektuaren altuera Y-koarekin izendatzen dena, izango da ezer gabe, baina irudiarena izango da primarekin. Beraz, obiektuari aipamena egiten dioten neurri guztiak ez daukate zer, irudiari egiten badiote aipamena izango dute prima. Beraz, fijatzen bazarete, eta guztia, eta ja bukatzeko, S izango dela leiarretik obiektura dagoen distantzia izango da negatiboa. Zergaitik? Eskerrean dagoelako. Aldiz, S' izango da positiboa. Zergaitik, S' da leiarretik irudira dagoen distantzia, nola eskuinera dagoen, positiboa. Eta modu berdinean, I izango da handiago 0, zergaitik, I da obiektuaren altuera, eta gora egiten duen ez positiboa, eta I' bestaldetik izango da negatiboa. Eta honekin egiten dugu sarrera, urrengo bideoan. Hau osalduko dugu, gero hitz egingo dugu leiar konvergente eta divergente buruz, eta azkenik ekuazioak zelan erabili, eta, bueno, beti bezala, ariketak ebatziko ditugu.